Gaztelak barregi izan, Alfonso Zontzigarrena sinat dute. Odur dikona, hainbeste euri egiau. Artira errizun jasolaren usunak erosen bat izan di. Eta gure errizan, amaike gertaera eta historiza pasaren gure ardazuk izan zirak. Zareko ritxarrak, eskeniko tue euran onenak. Zeuen kontro pasatzeko, gozi azetuko dalena. Ondo ez dara pasatzen, ez dara konaide. Ah, pero no hay ni todo el tiempo.